betianik izan ditut txakurrak, ezta? Eta egun baten, lagun batek Jose Felipe Larrazabalekin ikusita, bera egiten zuen canicross edo modalitate bat, eta esan nuen ni, zergatik ez dugu frogatzen etxoko txakurrekin hau egitea. Eta hasi nintzen, asko gustoko izan nuen, eta bueno, orain, bizikleta modalitatean ibiltzen naiz, asko gustoko dudana, eta bueno, horrela hasi nintzen, ezta? Hau adibidez bada musin, ezta? Eta musin barruan badaude modalitate batzuk. Adibidez dago canicross dela igual errazana egiteko, azkenean daukazu txakur bat eta zurekin korrika egiten du. Gero bike jorin dela nire modalitatea, beste bat da patin gainean txakur bat edo txakur birekin, eta gero badaude ja kar handietan, lau txakur, sei txakur modalitatea. Eta ere badago elur gainean egiteko aukera, edo tierra edo esaten dena modalitatea, ezta? Kopa Espainian hor bagoaz, 5. tokian, gaude oroz hurbil podiuma lehiatzeko, bakarrik geratzen da froga bat, Burgosen egingo dela hilabete barru. Entrenamenduari nik ematen diot inportatzea, baina ez hainbeste. Zeren zuk hartzen duzun binkuloa eta hori, gero lasterketan bueltatzen dizut, ezta?